Bueno, hementxe harrapatzen gara berriro, kasu honetan Irurtzunera etorri naiz. Nire onduan ikustu duzuen bezala hemen nereakin harrapatu naiz eta nereak esplikatuko gaitu ongi. Beraiek bizikumeri buruz esplikatuko digu, zer ibilbide egiten duten hemen, eta ibilbide horren zatitxo txiki bat baliatuko dugu gaurko etapa honetan. Ongi etorri. Nerea, hementxe jarriko gara guantxe bertan martxan bizikleta gainean, eta hortxe solastuko dugu pixko bat berari zer ikusia duen edo zer lotura duen bizikletarekin, eta nik uste dut badula non gauzak erran, hasi que jarriko gara martxan guantxe nora bidea hartuko dugu edo nora izango da gure helburutako bat gaur? Gaur ja dagoeneko kilometro 60 egin ditugu, orduan guazen ja Iruñarantz. Hortxe joango gara Iruña aldera, hasi que, etorri gurekin eta jarriko gara martxan. Venga, bai, guazen. Hala. Momentu seguraldiak ere laguntzen digu, ezta? Bai, ez badu pixko bat urila pixka lainotu da badao, baina bueno. A ber, ruain sartuko gara karreteran, a ber nola dagoen asuntua. Kontuz. Venga, pasatuko da, bai. Aurrera. Bueno, eta zuzara Irurtzuarra zara? Ez, ni Iruñerrikoa naiz. Iruñerrikoa. Baina, Irurtzunen askotan egoten geha, egiten ditugun bira batzuk hemendik pasatzen dira. Adibidez, Markalaineko bira. Bai. Ultzam aldetik eta juten geha, eta gero hemen pintxo hartzen dugu. Suposatzen dut, bizikletan ibiltzeko ohitura duzuela, ez? Ibiltzen zaretela bizikletan, ez? Bai. Ni, guantxe bertan emakume talde baten ibiltzen naiz, eta oso gustora egia esan. Hori da zure maiotan agertzen den izena hori, ez? Hori da, bai, bizikume. Bale, segituko dugu solasten horretan zer da, dena zuzen? Bai, dena zuzen, bai. Rotondatik antzinera? Hori da. Bale. Bueno, eta orduan, bizikumeri buruz solastuko dugu, baina lehenago dizi, zuri nondikan etorri zaizu bizikletan ibiltzeko afizioa edo betitikan izan duzu afizio hori edo berandu hasi zaizu edo nola da? Bueno, nire afizioa pixkat kuriosoa da, ni, Erasmusean nengoen bitartean, Austrian nengoen. Biraze polita lekua. Bai, hor menditarten eta asko fijatzen nintzen, bizikletan ibiltzen zen jendeagan, ez? Eta bide pila bat zauden eta kartel pila bat, eta esaten nuen, Nikolako zerbait egin bardet, baina, momentu hortan ere ez nengoen hortan, eta hor eduki nuen buruan, eta behin bizikleta erosita hartu nuen, eta motxila batekin jun nintzen Salzburgotik Veneziaraino. Bale, hori pixko bat idea egiteko errez, zenbat kilometro dire, zenbat egun, zer izan zen hori? Badira gian 500 kilometro eta 6 egunetan edo egin nun, bai. Eta hori izan zen, bizikletan hasi eta segidan? Ia segidan, bai. Bizkat ibili nintzen, baina hori nekan buruan, ze nik bidaiatu nahi nun. Niri bidaiatza gustatzen zait, eta hori biak lotu nahi nitun nola bai. Bizikleta, alforjakin, motxilakin, eta venga, bai, orain berez, alforjekin eta bikepackin ere egiten dut, baina momentu hortan ez nekan ezer prestatua eta gutxi prestatua izateakin ere abiatu nintzen. Ostras, eta orduan, hasi zitzaizun hor, bizikletarekin, ez, lotura hori, ez da? Bai, hor hasi nintzen bidaiatzen, eta geroztik, 8 urte, hori bizikletaz bidaiatzen Europan barna batez, bai? Segitzen duzu oraindik? Bai. Aurten, Esloveniara juteko asmoa daka. Ostra! Bai, eta, Eta zer bidai gehiago egin duzu Austria horretaz aparte bertze zerbait ere egin duzun? Bai, behin lagun batekin jo nintzen Belgika Holanda artean, hor zer rasa egiteko berekin. Bai. Eta geho, Frantzia aldean, orain Espainiatik ere ibiltzen naiz, Gaztelu arteko, nolabait bidaia bat. Ez. Handik goti? Hortik, bai. Bale. Kontu zain, rotondan. Bai, hori pixkat denetarik. Bai, baina Europan ibiltzea asko gustatu zait, eta orain ere, bide berdeak egiteko gogoa daka, ze Nafarroan adibidez aukera pila bat ditugu.
Eta, bueno, hori sustatzea gero ondo. Hortxe egondu naiz nire bai, hortxe ibilki naiz Nafarroako bizikletarekin ibiltzeko dauden aukera horiek, ez? Bide berdeak, Eurobeloa, Bidasoako bide berdea egin dugu, Plazaolako bide berdea ere bai egin dugu, hortxe ibilki gara horrelako gauzak erakusteko. Lagunak eta animatzeko modu bat da, bide berdeak egitea, eramatera, eta horre engainatzen ditut pare bat, nahiz behinka. Bueno, ze ongi, eta hori dena dokumentatzen duzu, gero zuretzako gelditzen da, noizbait okurritu zaizu, ez dakit, dokumental bat edo horrelakurik egitea? Momentuz niretzako. Bai. Ez naiz bat ere aditua, baina, dron txiki bat dakat eta batzutan eramaten dut. Eta bideoak eta argazki politak egiten ditut. Orduan, ideia eman diazu. Bai. Baliteke nahi zait, dokumental bat egitea. Azkenean, askoku ez dute pentsatzen, hori egiten aldela, baina, gero igual, bauzkazue kriston material pila, eta gero zerbait ateiten alda. Materiala egon badago. Seguro baietz. Bai, baina, momentuz hemendik, eta hola, bidaiatxoak egiten. Eta, erritmoa hartzen, orain errepideko txirrindularitza nahitzen naiz pixkat, baina leheno bakarrik bidaiak ziren. Ja, eta adibidez, etorkizunari begira bidaiatzeko honekin segituz, ze proiektu dago aurrerago? Zer daukazu burutan egiteko, gustatuko litzaizukena egitea behintzat? Gustatuko litzadake Europatik ateatzea. Eta ez dakit, pentsatzen nahi naiz behar bada Asian bidaia bat egitea, hilabete batzuk juntatzen ditudanean. Baina, ez naiz oso planifikatzailea, orduan. Ez. Aventura gehiago? Bai. Ostras, hori ez da erresa, Sobre la marcha. Torri nahi bauzu? Bai. Nahiko lan. Lehendabizi entrenatu beharko nuke pila bat horrelako gauza egiteko, azkeneko aldia zerbait ere bizikletakin egin unanik, Santiagoko bidea, lagun batekin, orain dela ja 14 urte edola bizikletakin. Nahikoa. Eta hori, haukat lagun bat, orain dela aurten ez, aurreko urte, orain dela hilabete batzuk, nondik da, arat edo horrat? Ez, aurrera, gana aurrera. Lagun batek egin du Argentina alde batetik bertzera bizikletan pasa. Argentina edo Hego Amerika, ez dakit. Baina bai, egun pila bat, hilabete bat, eta, klaro, imaginatu ze bistak eta ze gauzak. Azken finean, bidaiatzeko beste modu bat da, non ikusten duzun dana, ez? Ez duzu pentsatzen lekura iristean, baizik eta bidea dala bidaia, eta horregatik hainbeste gusto hartzen zaio. Lasaitzen duelako, bai. Eta bidaiatzeaz aparte, gero gehiago zentratuta bizikleta edo errepideko bizikletakin lasterketak edo horrelako martxa zikloturistak-etan hola parte hartu izan duzu? Bai, egia esan ez naiz horren oso zale zaramorratua, izan ere niretzako bizikleta hori. Denbora pasa bat edo, ez? Bai, baina egia esan iaz egin nuen nire lehenengo zikloturista martxa edo lasterketa, ez dakit. Bai, bueno. Oiz Erronka, izena duna, han Gernikan. Eta egia esan oso gustora, aurten ere errepikatuko dut. Bira. Bai. Eta, urrengo astean, justo, hemen Irurtzunen gaudela, Peluso ospatzen da. Peluso hori galdetu behar nitzun, la Peluson parte hartu izan duzun, edo... Oraindik ez, eta justo data hortan gaizki datorkit, orduan aurten ez dut egingo, baina urrengo urtean seguro baiet. Hortxe. Bai. Gogoa badet. Eta hor lehen aipatu dugu ez, bizikume maiota duzu, pixko bat, esplikatu edo zer azaldu aber zer den hori edo... Bai, bizikume emakumezkoentzako txirrindularitza talde bat da. Berez hor gauden denok txirrindularitza modu, zaletasun bezala bizi dugu. Bai, hori da. Bai, eta oso talde mistoa da, nolabait, adin ezberdinetako emakumeak elkartzen geha, bakoitza bere gauzekin, bere bizitzakin. Eta elkartzeratze puntu bat da. Orduan,
Eta hori adibidez talde hau, orain dela, edo noiz sortutako talde bat da, edo? Duela 10 urte sortu zen talde hau. Naiztanik 2 urte daramatzat, bertan. Eta hori, sortu zutenek, baiek bai badutela esperientzia bizikletan, lehiatu izan dira eta dana. Eta nahi zuten, hori, emakumezkoek topaketa puntu bat edukitzea elkarrekin bizikletan ibiltzeko. Ez hainbeste, agian kompetizio modura, gizonezkoen txirrindularitza izan daiteken bezala, ez, askotan. Hori da, egia erran bertza alternatiba bat da, ez, aukera hori, ez, norbaitek, gero ere bai ematen du batzutan ere beldurra bakarrik ateitzearena, bakigu errepidean ibiltzeak ere ze arrisku dakarren, ez, kotxeekin eta hola, eta orduan nire ustez, holako talde bat sortzea eta modu lasai batean eta hori, iruditzen zait, idea ona dela. Bai, kotxeena diozuna, egia esan, aprobetxatuko dut, kontzientzia pixkat egiteko. Noski baiet. Eta autogidariei pixka bat, mezu hori luzatzeko guztiok ezagutzen dugu, istripu edo susto bat, izan duen pertsona bat. Eta ez da kasualidadea, guztiok ezagutzea norbait, orduan, mesedez, hori, distantzia respetatzea eta mantxo jutea. Dudikan gabe hortxe gelditzen da, nik ere berdin pentsatzen dut ere bai, Nire bai, azken finean ere, bizikleta ere bai, bizikletan ibiltzen naiz, bi alderritan, ez? Azken finean nik uste denak, ez? Bizikletan ibiltzen garenak ere bai, kotxea hartzen dugu, eta seguraski ere, betire tokatu zentzaigu, gu kotxean gauden bitartean, txirrindulari bat pasatzea. Orduan, hori, eta alderantziz ere bai, erran nahi dut ere, txirrindulariak ere, saiatu behar gara ahalik eta gehienen, ere errespetatzen trafikoa dagoen gauzak eta hori dena. Nik bi gauzetatik ikusi izan dut, eta askotan amorroa ematen dit ere bai, ikusten dudanean txirrindulari batek ere semaforo bat gorrian pasatzea, edo horrelako gauzak egitea. Orduan, hortxe. Bi aldetatik dudikan gabe. Eta ongi, eta orduan, eta adibidez nola zuen taldean, emakume talde honetan, nola egite dituzue, astebururo gelditzen zarete, edo bakoitza bere ritmoan, edo nola ibiltzen zarete? Bueno, bira ze polita, Bai. Sartzen egia, zonalde baten, barkatu. Ez ongi da. Ez dakizuek hor telebista atzean zaudetenak edo, ikusten duzuen, ongi antzematen duzuen, baino egiarran zonalde polit batera sartzen ari gara, arroia gixako bat bezala. Hori da. Galdetzen diazuna, batez ere asteburutan geratzen geha, baina gero egiten dira talde txikitxoak ere, jendea ezagutzen duzunean, gero ere haien artean elkartzen dira, ni batzuekin elkartzeko joera dakat, eta noiz behinka ere aste tartez ibiltzen geha gian talde txikian. Baina asteburutan, antolatzaileek, kotxea. Jarriko nahi zantzinean, eta hola ingo dugu. Jarri. Kotxea heldu da, hasi utziko diogu pixkot pasatzera. Justo ari ginen hor kotxeei buruz hitz egiten, eta hortxe utzi diogu pasatzen. Segi, erraten ari zinena. Besterik gabe hori, asteburutan antolatzaileek kedada mulko batzuk antolatzen dituzten mailakatuak. Noiz behinka, maila astapen, maila baterako kedada bat egoten da, edo erdikoa, edo batzutan danak, agian baduzu aukeratzeko. Orduan, antolatzaileek, egia esan, lan pila bat egiten dute guk nolabait gozatzeko, eta aukeratzeko. Eta, gero ere, ezagutzen duzun jendeakin, elkartzen zea, agian kedada horietatik kanpo ere. Claro. Ze batzuk igual ez dute aukerarik igual aste tartez gelditzeko eta bakarrikan asteburutan dute aukera. Eta igual bertze batzuk badute aukera gehiago. Eta horrek ere balio du, ez? Lagun berriak egiteko edo horrelako gauzak ez baliatzeko. Aldapatxoa. Aldapatxikitxoa. Baina bere laukatzen da, lasai. Gainera guzkia.
Eta orain adibidez, herri ingurura hurbiltzen ari gara. Bueno, egia esan Iruñara bidean herri txikitxo asko ditugu. Bai. Baina, bueno, zurekin asmodakat juteko Letera. Aha, Lete. Lete oso herri txikia da. Bai. Eta badu santutegi txikitxo bat. Bira. Orduan bertan bukatzea pentsatu dut. Gitzongi. Eta más o menos zenbat geldituko zitzaigun? Ba, gutxi. 10 minutu, 15. Zakit. Sortxo guzi, polliki. Hori da. Eta hemen adibidez ze ohitura duzue. Errepidean ibiltzeko ze bueltak egite dituzue, buelta handiak, txikiak. Bai. Egia esan, Iruñan bizitzak aukera pila bat ematen du, bizikletan ibiltzeko. Bueno, errepide bizikletan, da nik ezagutzen duana. Bueno, aukera pila bat daude, nik esango nuke tipikoenetarikoa dela hau egiten ari garena, bai? Markalain eta Ultzama eta gero buelta Irurtzunetik. Baina askotan ere egiten dugu Zubiriko bidetik. Bale. Erro buelta. Bale. Edo juntzaitezke ere Frantzialdera. Ja Urkiaga, Artesiagartik. Portu gogorrak. Bueno. Artesiaga batez ere ezagutzen dugu. Ongi, Urkiaga. Baina zuen aldetik, hortik, Iruritatik bai dela gogorra. Beste aldetik, nik uste dut, suabexoago. Igual ezainen gogorra. Bai. Osea, mugitzen zarete orduan ere bai, ez? Bai, batez ere asteburutan, ze, klaro, bizikletak daukana da denbora behar duzula praktikatzeko. Hoi bai. Orduan, bueno, nik egiten dutena da batez ere kombinatu, beste kirol batzukin, agian bizikleta asteburutarako dutzen dut. Eta astetartean zehar, bestelako kirolak egite ditut. Korrika, edo horrelako gauzak, edo mendian ibili, edo... Korrika, mendian, eskalada pixkot ere. Bira, ze ongi. Bai. Ze ongi hemen, ja, denetik, Denetik. Eta mendiko bizikletare bai egiten duzue? Edo egiten duzuzuk? Nik ez, nik mendikoa ez dut egiten, baina taldean badago ere mendiko taldea. Bai. Osa, zuk aukeratu gustoko duzun bizikleta eta gero baduzu talde bat zuri itxoiten hor. Bai, hori da berena. Gravela ere gaur egun nahiko modan dago onbertze modalitate bat. Hori da. Hoi ere bai. Nik bidaiatzeko erabiltzen duena da gravel. Gravela erabiltzen duzu? Bai. Eta bai badaude ere taldeak hortako. Baina, bueno, nik batez ere hori. Eta diferentzia nabaritzen da gravela eta errepidekoa, bertze sentsazio bat edo bertze modu bat, ez dakit, bizikleta egiteko bertze modu bat da edo zer erraten dute, ez? Gravela probatzen duzunean, igual gustatzen zaizula pila bat eta igual arrisku gutxigo. Igual ez zauden ez karreteran denbora ordu guztia sartuta edo. Baliteke, nik baloratzen dudana gravelan askatasuna, ematen duen askatasuna, ez? Agian zati bat egin dezakezu hor errepidean eta beste zati bat hor mendi, bide etxo batzutatik. Orduan, bai, askoz aukera zabalak ematen ditu. Ematen du aukera, gehiago. Nik momentuz ez dut probatu, eta ez dut probatu nahi, zeren horrelako gauzak ere balio dute. Bai, gero garestiak dira. Bai. Enkapritxatuz geho. Bai. Bueno, ongi heldu da orain, pixkot malda, bajatzen. Bai, Eguraldi ona, fresko. Dena berde. Bai, hori ere bai. Nafarroako udaberria, polikena. Egia erran gozada bat da, horrela trafikoa hunditzez dago, ez dakit gaur eguna horrela tokatu den edo... Beti, bueno, gehienetan, egia esan. Seguro baiet. Bai, egia da... Kotxe bat ikusi dugu, bide oso altzear, bai, egia da orain tokatzen dela aldapa bat, hori ere erran bat da. Hori ez da aldapa. Bai. Hori sasi ordeka da. Bai, sasi ordeka. Usabiagak horrela erraten du. Sasi ordeka. Eta gero ere bai, ziklismoak konsumitzen duzu telebistan gizonezkoen ziklismoa emakumezkoena, lasterketak eta horrelako gauzak ikustea gustatzen zaizkizu? Bueno, egia esan orain arte zainbeste, baina orain, bueno, badago justo la vuelta, ez? Emakumezkoen la vuelta hasia. Eta hori pixkat jarraitzen nahi daiz, bai. Hor, gure ekipo euskalduna animatzen.
usoan eta Hori horiek. da, horiek dire laboral kutsakoak, ez dela? Hori da. Bai. Venga, sasi ordeka arraten du. Sasi ordeka, Nereak. aupai. Sasi ordeka. Hortxe, hau da, gainera zu karreterakoak izaude lasai-lasai, Bai, eta ni egia esan, mendikoakin ni lasaiago nabil, bai. nabaritzen da. Gainera ezin dut aldatu, Ez? ezin dut. Bueno, ezin dut aldatu, baino... Bizikleta errebisatu behar da, etorri Bai, baino bai. lehen. Hori esaten digute beti taldean. Eta mantenimendua, eta Hori da. horrelako gauzak baino, denbora ez. Ja, askotan gertatzen da, bai. Bueno, altxa pixka, eta gian malda igotzeko beto. Ez? Zein behar diazu, sprint bat? Ez. Hortxe. Bueno, bertzaldapa jetxi ez, orain? Bai. Bere ala hor gaude. Lete. Bai. Agian Nafarroako herri txikienetaikoa. Bai. Bai, oso txikia. Biztanlerik bat jo edo. Bai, Izango baten bat. du, ez? Ez galdetu zen bat, ez dakit. 10 bat edo. Bai. A ber, bide gurutzea. Orain ezker edo eskuin? Ezker. Bai. Da lehendabiziko aldian ere bizian hemendikan ibiltzen naizela. Bai. Bai, Ba, bira, eskuinaldera ere baduzu Goñiko baiara, oso polita. seguro baietz. Bai. Pixkat maldatsuagoa, hori bai. Baina polita. Ua, ongi heldu da, malda bajatzen. Bai, dana bera. Mira, ze polita. Duela 2 aste, kontuz, kotxea? Bai, bai. Duela 2 aste izan genuen dana, soro guztik horiak, Ah, bai. koltza dalata. Aha. Eta, pasada bat zan, bizikletan ibiltzea. Ni gelditzen nintzen aldiro argazkio Bai, ez, bideon bat argazkik egitea, ateitzen. bai. Bai. Pasada bat egia. Bueno, pues nik uste dut funtzionatuko zizula, hori zuk egiten dituzun bidaia guzti horiek dokumentatu eta blog batean nola norbaitentzako ere, ba igual, a ber, gero pertsonala da eta norberak ikusten du ez, baino Bueno, horrelako gauzak, nik uste dut jende asko egiten dula hori, eta Bai. ondo. Baina agian nik ez dut olako beharrik ere sentitzen. eta horrek ere igual ere laguntzen dizu gehiago disfrutatzera eta ez pendiente egotera. Baliteke, bai. Ba, zergatikan nik egiten duten gauza bat, egon bar naiz burua usten, argazki bat ate behar dut, jo kese, norbaiteri irakusteko edo ez niretzat hobe eta jazta, ez? Eta jazta, lasaiago. Argazkiak ateatzen ditut. Nahiko farre egiten dute nire taldean, Bai. ze argazki pila bat egiten ditut. Ja. Baina gero ez dut hainbeste ere dokumentatzen. Bai. Mira, berehala, jungo gea, ezkerretarantz. Ezkerreta. Bai. Hor agertzen da kartela, Lete kilometro bat. Hori da. Eta izango da aldapan gora. Bai, ausartzen zea? Bai, ez? Bai, aldapan gora da. Bai, pasa. Bai. Pixka taldapan gora, bai, baina gutxi. Bueno, ja, egingo dugu, ez? Bai. Bukatzeko. Bai, bidaietan galdetzen zenean, hori, dokumentatzen dunta, egia esan ezagutu izan ditut beste bidaiari batzuk asko dokumentatzen dutenak. Bai. Eta bai oso ondo egiten dute, eta egia esan bada modu bat ere ezagutzera emateko. Orduan, bueno, hor geratzen zait, ideia. Bai, bai egia da, azkenean ere, bidai bat egiten duzunean, joaten zarenean egitea bidai bat, helburua baldin bada, gaur egun ez, bizi garela sare sozialetan eta horrelako gauzakin dena erakutsi beharra. Eta azkenean sortzen du, ez dakit, behar bat, igual realmente ez zizuna gero
uzten disfrutatzera zuk egiten ari zaren bidai horretaz, ez? Bai, hori da. Edo Nire zaude helburua pendiente- nire bidaietan da hortik aldentzea. Hoi da. Pixkat, bai, nire Niri- bidea hartzea eta... Gertatzen zitzaidan, mendira, ez, joaten nintzenean, dena bideoak grabatu, gero bideo motzak egin, Bai, baina gero, erraten zu, zelasai bizi naizen, ahaztu horretaz, eta egin behar dudana egin, eta jazta, argazki batzuk atera. Mobilakin grabatu zerbait, eta listo, ez? Segituko dugu gotino, bai. herriraino. Ez dakit fijatu zean, baina santutegi bat pasa dugu. Ez nizun moztu nahi, baina Hala. horretzean dago santutegia. Bai, nahiko txikitxoa, egia esan. Bueno, Baina gaurko polita. etapa bukatzeko, aldapatxoa. Azken malda, noski baiet. Bueno, ingo dugu, ez? Bai, Koituko gara, errez. Bai, Bertaz noski. jarriko nahi zure ruedan, venga, jarri. ez. Igual eskapatzen zara. Ez, mantxo. Igual Eta bestela txutik. nire taldean egiten dugun bezala, nahi duenak bere ritmora igo, Hoi da. baina goian itxoin. Hori egiten da beti. Igual gainera guain aizia kontran, Ez, ba. igual txutik jarri beharko naiz, eta jazta. Azken zatian bai. Azken zatian bai. Bueno, orain ere pixka nahi bauzu. Nik azkenean egiten dut. Ze, gustatu zaizu ruta? Bai, egiarran bai. Bai. Lasaia, berdea, Oso polita. berdea. Bai. bai, egiarran bertze aukera bat, ez? Eta gero hemen letetik adibidez, posibleko zen segitu bertze bide bat, edo hemen bukatuko zen eta hain beharko genuke atzera edo horrela. Ez? Hemen bukatzen da. Hemen Bai. bukatzen da. Herritxo honek, bai, errepide honek herritxo hontara bakarrik ekartzen du. Vale. Baina orain fijatuko zea, ze bistak ditun herritxo honek. Hor, txurregi, Ah, mira, mendi hori da gaztelu txurregi. atzean zten ditugula. Azken esfortzua. Iepa, venga, bazen. Listo! Hortxe. Ole, bueno, agitzongi. Hartuko dugu arnasa pixkot. Zein erran duzu dela txurregi? Txurregi eta Ezkerrekoa. gaztelu. Eta Bai. eskuinekoa? Ez, txurregi eta gaztelu. Ah, bale. Bai. Oso ibibide Txurregi polita. badago hemen Iruñerrian lasterketa talde bat. Ah, bai? Bai, ez dakit baden, en plan, ez dakit lasterketa taldeaz, aparte, bertzelako talderik edo igual bizikletan talde bat ere bai badago, edo. Ez dut ezagutzen egia esan. Vale. Bueno, Nerea. Ezin daiteke. Pues eskerrik asko, Zuri? nerekin partekatzagatik zatitxo hau, egiarran erran galdetu diazu aber gustatu zaiten, pila bat, erran duten bezala lasaia, kriston bistak daude, guain momentu honetan berde dena, egiarran, gonbendatzen dizuet, honat etortzaltzarete furgonetakin nahi duzuen bezala, baduzue aukera bide berdea Irurtzunetikan, eurobeloa egiteko, eta gero ere bai, ikusten duzue, errepideko bizikletarekin egiten aldirela horrelako gauzak ere bai. Gero ere bai, eskerrik asko ere bai, partekatzagatikan bizikume talde hori ere bai, pues nola nahi duzuen ere bai, emakumean parte hartze hori, lasai bat, konpetiziorikan gabeko zerbait ere Hori da. egitea. Animatze dizuet, haizue ingurukoak baldin bazarete, pues seguraski sare sozialak edo web orrialdean edo nonbaiten egongo Hori dela da. informazio hori. Bai. Eta arran bezala da dena hori konpetiziorikan gabe, disfrutatzeko, ateitzeko, lagun berriak egiteko aukera bat ere emango du, seguraski horrek ere bai. Hori da. Eta zu segitu bidaiatzen egiten ari zaren bezala, disfrutatu egiten ari zarela, nire ustez gauza bat hitz importantea dela hori, bizitzea eta disfrutatzea eta aukera baldin baduzue egitea. Eta hoxe, nik hemen despedituko dut gaurko etapa, erran bezala eskerrik asko, nirekin hemen egiteatik hau. Eta zuei, pues hor, espero dut gustukoa izatea ibilbide hau.
eta etorri eta bisitatu hemengo zonaldea merezi du, eta gustatuko zaizuela pila bat, así que, hala, hurrengo bat arte. Gero arte, aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.